Medikazio hau, helduak diren obuloak askatzea saihesteko da. Egunero, gutxi gorabehera, ordu berdinean eman behar da, sumindura saihesteko sabelalde ezberdinak aukeratuz. Medikazioa prestatu baino lehen eskuak ondo garbitu. Medikazioa prestatzeko siringa bat behar dugu. Orratzaren babeslea erretiratu. Alkoholarekin bustitako gasa bategaz, ziztadagunea garbitu. Azalean atxamarrekin toles bat hartu. Orratza zureganantz perpendikularki jarri eta azalean osorik sartu. Enboloa astiro baina jarraian bultzatu, barruko likidoa amaitu arte. Likido guztia sartu dela ziurtatzeko 5 segundu itxaron. Orratza azaletik atara. Ziztada ostean, erreakzio lokalen bat ageri daiteke ziztadagunean. Gorritasuna, mina, hantura, sumindura, ubeldura edo odolgalera txiki bat. Arruntak dira, eta ordu batzuk ondoren desagertzen dira. Sabelaldea ziztatzeko zonarik egokiena da. Bestalde, badira beste zona batzuk erabil daitezkenak, adibidez, izterra. Segurazki ez duzu ezer sentituko. Kasuren baten, medikazioak sortzen duen likido erretentzioa dela eta sabelalde eta bularren handitasuna. Emandako azalpenak jarraitu, eta dudarik izatekotan deitu.